Kaixo, nire izena Ainara Kortalarrañaga da eta gaur mendatan aurkitzen gara, Severian Erliaga abaituaren etxean, azaroaren 2013ko azaroaren 14ean. Lehenik eta behin, elkarrizketa egin aurretik, bere baimena eskatu behar diot Severianari, elkarrizketa hau grabatua izateko, eta bilarko egunen eskuragarri egon dadin jendearentzako, publiko orokorrarentzako. Zure baimena ematen diguzu? Bai, batekuzu. Bale, oso ondo. Elkarrizketari eskerrik asko eta elkarrizketari hasiera emango diogu. Lehenengo nahi dut pixkat komentatzea, zu hemen mendatan bertan etzinen jaio, Munitibarren. Munitibarren, bai. Eta nahi dut pixkat komentatzea, nola zen zure eguneroko bizitza edo txikia zinenean, aurra zinenean. Nire nebarrebakin olgau, zen da, gero eskolara arte. Zeba, 6 seme-alaba, 6 nebarreba gara bai, da aritzekin, aritzakordetanaz, aritzekin olgetan, da gero Munitibarretik ginen aluztire. Bizizeten dantxe ingen duzen 3 urte, 3 lau, da nazi nintzen eskolan parbuluk esatetzen antzine, 4 urte txugaz, da iluntzetan desnie eta karten da jute ginen. Da, holako zegozetxuek eskolara, eta olga humikin, da doktrinara bebai. Doktrina katekesiz. Bai, katekesira. Horra jute ginen, dantxe laguntxuek, eta pelikulak eta ipintxosko esen ikusteko, gumik esen ginen nien, da holako zegozek. Horzek akortenaz, da gero 6 urtegaz, etorre ginen mendatara bizizeten. Eta nola izan zen aldaketa mendatara oberako edo? Bai, han rentan bizi zen ziren, haitxetan mata, eta mendatara etorre ginen, da amintxe justo, amintxe aurreko landan egon zen etxetxu bat, dantxe bizi ginen. Dantxe ingen duzen, 3-4 urte, ematen ingen duzen 3-4 urte ingen duzen, gero izolak etorri ziren, detzi jauzi jakun. Bai, dano barrun gauzela. Etzin barrun onginen danok, da jauzi jakun nik 9 urtekin abezen, da nebiek txikitsuek urte biki bazen. Bai, zen neba... Imanol txikizenak, Berton jaizue da. Berton jaizue zen, da naiz etorri ginen, da mintzetxe hurrin bizizen ginen, da etze jauzi jakun izolaktan jauzi jaku zen, da etorri jaku zen jente pilo bat etorri zen honek horreken barkutxu batelak edo esatetzizenak ekarri bezen, Bermeotik, Gerniketik, etorri ziren, da jentiek pentanatetik bajatu gaituen, da gero beste etxe batera junginen bizizeten, da ez bize mitzeartin zarrabentan eskolara, danok. Eta nola gogoratzen duzu eskolako egunak? Edarto, politxo dano jute ginen, ebarreba guzti jo jute ginen, da edarto. Haize gogoratzen dugu espainolen bier de rigor, erderazen bier de rigor, da berba batekin genuen euskeraz, bazelako kastiguek eukitxe gendu zen. Zuek etxe normalian? Euskeraz, ezken du jakin, erderazik ezken du jakin. Da beti eskolara junde, da gero errekreutan da bezera inbier. Espainolen bier, zentzuten baskun maistriek euskeraz etxe gendula, kastigote, da igual eskribidun bier, bostuen bider, no voy a hablar en vascuence, da holako esezerak. Holako esezerak, behi ostantzien edartu, Gogoratzen duzu horrela irakasleren bat edo... Bai, Eusebia bertoko bat, esen ziren kanpotarrak, Eulalia bai, Eulalia zen zen amotokue, Eulalia zube, bai, nire gizona, eskalkarragaz gute ginen eskolara, alkarragaz guten, bai. Da, Eulalia esen zen, amotokue esen zen. Gero Eusebia, Munitibarko gero Eusebia, hauki genduen, da, gero Soriakuek esen zin, Andra gizonak etorri zinak, berak gizonak Nabarri zen egon zen, da, bera Purita, Berton zarrabentan, da urte askotan aritzeko gendu zen, enfat, 14 urtegaz, euren umik neskatxuko kibazen, da euren umik jagoten hasi nintzen. Bai, maistrin bera umik jagona bezen, arek eta mazei urte bizen iruen jagona zen, maistrin ometxuek, da, gero Gernikera junitzen, mediku bat aso nintzen, 19 urtera arte. Eta Gernikara nola eta... Bierrien, honek itxina, nire
lagunek, ja, Gernikera junde egon zien, eurepe, holan, krisita beste etxe batzutara, deurek esaztien, behitu Iruarrizaga mediku daue neska bat hobetan dau. Da, holantxik, junitzen medikun etxe batera, da inabezen 3 urte medikun etzien. Eta zeite zenun? Ba, garbitasunek etzekoek eta gero atie jote banien jentitorte zanien, atie dei, da barrure ipini jarteko esaten, da medikue beran zerain arte, konsultak egin arte, eta hori txekitzen. Bai, jendia atenditzen. Hori, jentia atenditzen. Bai, arrera iten. Hori, tena ben, da, bezaten etzien etxeiteko, eta danak euren zeratan ipini. Bai, lasaitzeko. Hori, da bilen bitartien, etzeko bihortzuk egin, eta nolantzik, hoizein aben 3 urtien. Hori 19 urte arte. 19 urte arte. Ze urte zitzaiten ari gara, gutxi gora bera? Zezu estatu batuetara? 19 asko nintzen, 19 gaz. Eta nola ateazan aukera edo estatu batuetara juteta? Gizona topuna ben, da bezkondut egon nintzen. Nun topatu zen? Berton, bai, muitu barko ezen zan, abe. Eta nun eskondu zinazten edo? Gerniken eskondu nintzen. Ze honek medikuek eta ezaztien beureken goztiela zera, osak, Gerniken gure zeben eskondu daiteko eskontzie eta beureken goztiela baskarize eta gauzek eta zerak eta Gernikeko antramarizen eskondu nintzen. Da gero hori ezen zan agostuen da gero noviembren zera. Delengo Madrilera junginen papelak eta iten. Etzen dituzten Bilboni? Madrilen, Bilbon ez eben egiten. Madrilera Ameriketako embajadara. Ameriketako embajadora ez lan zaten da. Bai, embajadara. Horixe, dantxein bihar zen abezen papelak. Eta zen denbora eman zuen paper guztia eta denetia? Hilebete eta erdi olako bat. Nentzekidako iztiezen. Eta nola eta estatu batuetara juteko? A ber, nire gizon din puntuek, ibalako, han egon zalako 10 urtein je. Detorri zen ona. Bera nahitek eru bazen lau semeara. Da, hau zen zan gaztenat, etorri zen ona. Da, alantzik. Eta guztiñazten? Bai, izetu egin da, bai. Antxe medikun Gerniken nahuela izetu naben. Da, alantzik. Zer muntzan, mehikoan gana bera ere bai edo? Ez, ostantzien, kuadrilan izetu naben, kuadrila baten. Zer bere izena? Antonio Bazterretxea. Antonio. Bai. Eta orduan ezkondu zinazten? Da, jonginen Rinora. Zen Rinon ekiban konstruzioin biharra eta. Eta zuke etxian komentatu zenunen, nola zautu zenun eta asmoa zenutela estatu batuetara juteko, nola hartu zuten albistea edo? Ondo, nebak eta Ameriketara joan bizu eta bestie baina nire aite Ameriketan egon zan orduen, nahi da joan. Nire aita be bai, anon zan. Da banika Hipolito, Erleaga, da bai ze ilusioia zaite ikusi bitala eta ikusi naben, joan ginen, zera, Ruperten egon zan nire eta. Eta zenbaten gora egon zan? 3 urte iban. Kontrata baten joan zen nire eta. Artzain moduan? Bai, artzain moduan joan zen, da gero alabi jaio zanin, Irune jaio zanien, etorri zen, da bere zen zan aite bitxi, Rinora usabak bota ben autobusien, da Rinon iban, 15 ibazen Rinon, da atzera joan zen, da gero ja etorri zen. Eta aitak ze komentatzen zizuen estatu batuei buruz? Aita, harik dana onzaldez bakarrik hartzainetan zerien biharra gogorra zarla, naizen neguen da sobre todo, ostantzin bauki bazen euskaldunek eta auki bazen, baina. Osak gustora egon zan, baize bakarrik onbibetala eta ostantzin. Denbora asko... Hori, da kosinan deite banin jabak eta goste bazen, da 3 urte ibazen, da gero torri zen. Konforme torri zen, Bai. Luzein jakon. Amata, beste mendanok amen onginen da. Eta zuek faltan botatzen zenuten aita edo? Bai, behaku ja nik Gerniken honitzen ja. Zera eta bane bat txikizek eta bai, entzien. Haitek, hemen Gerniken eitzeban biherra eta motorretik jauzit, belaune eta apurtu bat zen da, gero zaban, batateko kiban oportunidade bat, 3 urterako araizia juteko. Orduan ez zen, dirutxu, politioiten dela eta. Lagun zen, 3 urterako zen.
Da bintzet aize esperientzia deko. Bai. Bai. Da, gero Irune jaio zanien, etorri zen Rinora, 15 non gehuaz, aposik. Da, gero etorri da, 12 berretxeko aldiz egon da. Bai, 12, Rinon berretxeko aldiz egon da. Da, bolantzik. Balantzik, aizen posagaz, aite ikusiko tala, eta balantziken. Eta aita bertan zeon bitarten, eskribitzen zinazten eta... Bai, dalan, kartib eskribitu nintzen olantzik aitarik, bai, ezazten ondo dauela, izetzen da bela familize, monite barko familize, dana izetzen amabe, mundibarren jaiota, eta danak izetzen txuzela, eta posik. Dana posik, eta ba. Aizen nebak eta kaiztik eta hartu ben pena hondize. Bai, Nize, ba, horrin jomitala, eta zuen gotzezu, ba. Eta zu estatu batuetara juntzinean, nola gogoratzen duzu bidaia edo... Ba, diferentie, abioien, da berbaripez, naben jakin berba bat bez, zer danipez. Zezuek eskolan inglesa? Ez. Espainol, guri aizez hartuzkoen bakarrik, euskera ez bez, orduan nahi zin jakiten genduna, ontxe boixe daki utzin ikizuguna, da ez, espainol bakarrik. Da gero bertara aile gaute, ba... Madriletik atea zinezten, ez da? Bai, Bilbao, Madrid, Nueva York, Salt Lake City, da Boise. Boise. Da, oki gendu zen, koinetu eta koineta eta etxeiten egon zienan. Eta nola izan zuten, koinetu eta... Luis Basterretxea. Eta berak? Doris. Zertan Doris, berdakoa? Bai, amerikania, bai. Eta zer moduz izan zen iristea eta... Ba, diferentie, oizak, danak ondo hartu, dana posik, eta lehenengo polito, dani gendun, azte bete gendun, bertan. Gurinen bizidie, oinbe bai. Bereien etxean egon zinazten? Bai, azte betin beran etzin on ginen, da gero, etorri ginen Rinora. Da ba, guri nahin herri tristie txikitzu eta zera, eta ba, Rino jo, dana kasinu eta dana, eta edarto, da Rinon apartamentu bat hartu gendun, apartamentuan non ginen lehenengo. Eta apartamentua hartu aurretik egon zinazten hotelen baten edo Renoko hotelen baten? Edo ez? Ez, etxe baten on ginen, lagun batzuekin, je. Da, gero, ba, apartamentu zuzen, jandik, egun batera doia zuzen hartu genuen, zera apartamento bat, eta gero, handik urte betera, bueno, gero, ba, Irune jaio zan junion, da, urrengo urtien, 93-en, etziro zigendun. Urte betera etziro zigendun, ze 93-en etorri zien, amata etorri zien, Rinora etorri zien, desan gendun betzi biogu. Da, orduan txero zigendun etzien. Da, gero, beratzi dekotu inbe. Bertan etzien bizidie, gora labie gizona eta semiebe bai. Irurek bizidie. Ze alaba? Elizabeth bizide, bai. Elizabeth eta Ryan da John. Ryan bere senarra da. Bai, berantz, arek eskondu zien, amintxe San Juan de Gaztelugatzen eskondu zien oin irurte, bai. Elizabeth, eta besti dauz, eskondute besti pan dauz. Elizabeth etorri zen ona eskontzen. Bai, dare dauz, Rinon, goretzien. Aizetziro zigendun, da, aizetzia segitugu. Bai. Eta ze gogoratzen dezuela lehenengo gaua pasatzen una estatu batuetan? Ba, gudinen, zure... Ba, jente asko, osake lagunek etorri, dana posik, eta ba, alantzik eron metxu iru semedek ez, da txikitzu ebe, Tracy, da txikitzu ezen zan iru lagurte ez da izan batuki bazen, da ba, aditzen posagaz, danak, ez hartu, danak ondo hartu gaituen, da bai ez hartu. Eta zein izan zan zure lehenengo impresioa edo, estatu batuetakoa? Herri triste dila. Ezken egu ezen zan, da dana nire aita ikusten joan ginen Arra Rupertera, da zelako edurtzak. Hola, hemen bai edurtziuk ikusite, bai arek edurtza, ondizek, zelako edurtzak, bai. Da aritzek izten impresinio hitzela arek edurtzak ikustie. Bai, zezuek azaroan juntzin azten. Bai, da aite ikusten
diziembren. Bai, Bizen, abenduan. ja, abenduen bizen, joan Orduan ginen. seituan. Bai, handik egun batzutara joan ginen, da, osake, edurrekin gelditu ginen, ni Arizek izten enpresin hondize. Han nuzin edurtzak, Jesus. Eta inglesarekin edo... Ez. Bape, ez. Haize, okei, tentzuten abezen olako zen, beste berba batzuk harinik izin abezen ape bai. Baina, osake, ez ingles, ez. Da, gero ba, rinora torri, horrek, nire lagunek eta bat telebizioietan nobelak eta aritzekin paseten aben denpori eta neupe jakinen guzeten aben zer esan gure da ben, da zinitzen ba, apartamentuen ba, nire lagunen da zerak ikusten, nobelak ikusten, da azinitzen ba, ze esan gure da ben, zozer egiten da benien, zer esan gure da ben are berbiek eta aditzen azinitzen gure soltetan da, gero entziklopedia bat, libro bat, espainol da ingles dekona, entzuten abenin berba bajuten itzen, ia zezan gure daben, da lantxik hasi nitzen zeraiten. Da gero, etzie erosin gendu nien, zerien 73-en etzie erosin gendu nien, ba orduan osuen, kina bezen Andra Majak eta darek ezek izen zerik. Espainolik ez ezebez, de Tortejaten Morriz, larroketa beratzi urte dekoz, da etorte jaten, da nirondun jarri, berbak esateztezen, da entziklopedia edei, ez da, bueno, ze bezatezten hause, berribiek hause izan gure deute, hau zile txerda eta bestie zera da, berak esatezten, maize table da, eta berak esatezten zertu zerak. Da, gero ipinteztezen berbak alkarragaz, da, alantzik hasi nitzen, bai, da, gero ja, bigarren alabi jaixo zan nien, ba, gabetan juten nitzen, Rino High Schoolera, da, antxe ordu bi, zetezan zazpitatik, behatzik erdiz egun, da, alantzik hasi nitzen ja, berbetan da, bai, berbetan da, da, gero gure zen aben, Amerikano zidoteno, zerakatati eta bat errekorra zen aben, gaur egunin ez daiten olakorik, baina, oseak, nantxein aben. Eta noiz atea zenun, Amerikano izateko... 78. 76, a ber, Elizabeth jaixo zen 78. Egin naben 77. Egin naben. Da, gero, Gabonetan, onan etorri ginelez, zein naben ba urrengoko zerinatara. Zelan da, ude barrezen, urtin berriteko aldizote zen. Da, urrengo ude barrezen. Bai, bi aukera bai, 78 nein, 79 torri amerikano zide doni nintzen. Orduan, seituan? Bai. Seituan ikasetzen inglesa? Bai, naben, zera, baina trampasko dozume, zera iteko amerikano papelak atateko trampaskon ziren, ze preguntape, zein dirut, ze presidente, zein diruten, da tolako... Bai, gutxi gora berak espero diren galdera. Bai, da neon zan, kubanu bat egon zan, Eduardo, da notezien, Euskaldun asko tezienan, zera iten, bizizeten berak ukiban etzien, da kuartuko ukibazen, da ezen zan danan aite bitxia ezetezan, amerikano ite banien danak, eta berak erakutzizten, bueno, zuko eta ikizizu, bai igual lingotzu ez pregunta egiz jau. Da, ba, alantzik berak erakutzi, ba, egin naben. Nola izan azun berak? Eduardo Zagaro, Eduardo zen zan, da, gizon majo bat ezen zan kubanue, da, bera ezen zan, danon aite bitxi, zezera ukibizute, aite bitxi bat ukibizu amerikano zidanu eite zari nien. Da, neuri bai zezen zan, da, nidakiten nire lagunen abe bai. Da, arizek, desatezken, desatezten, gero, ekusuz, igual dolarrin esango zue, ze presidente hon zan da, gero derrepentin saltuko zu igual, penizen, zeran zan da, handik igual dingo zue dolarrer dire, eta, osea, jauzi kontuen zeu, ze pregunta itutzun de. Gero eskribitute be bai, da, pregunta konsilez, ba, han errezau ezen zan, han preguntak eurek egiten bai jo. Emotetzuen zeguzun beste denpora okizen duen. Ia, zeguzun beste denpora pintxe zaitoko hartu baten, da zeguzun beste denpora deko zu ez ere iteko.
Ez, hori naben, hori esamine paso naben 78an. Da gero, etorri ginelez, ba gero ude barrizen nahi naben, 79an. Nabena, hori juretan edo zelan esaten da. Bai, zineri edo, Banderi, bai. banderi juretan. Eta pixkat bueltatzen, Bai. Estatu Batuetara juntzinen lehenengo aldian, gu dinen astebete pasatzen Bai. duten edo, zu nola sentitu zinen? Jakinda, Estatu Batuetara jute zinela eta iritsi zinela herrialde berri batea, ze sentsazio zen? Diferenti, zer, atzera hona izetorri gure nabela. Bai. Bai. Hasiera baten triste? Bai, triste, bai, da, gero esateztien nire lagunen bitu gaube, han zuzen izetu nabezen, osea, ketxeiten auki nabezen rinon jakiben bat, esateztien bitu gaube etorri ginen, da bitu nipa menda dutez jaugi urte, eta nipa mar, da besti, eta bai, seitun etxean. ez egitako, eta gero lagun bat oinbe, bai, lagun handize gara, aljustiko bat egon zanen eskondute, Antonio, da arek Andriuki ban, amerikanie, bueno, mexikana, aiteta ama mexikana razibe amerikanie, bera, espainola ite ban. Daritxegaz, osea, que fenomeno, arek eruten hauen aratona, eta edarto, osea, que rinora lego nintzen nila errezau ezen zan, Ja errezau ezen zan, ze dana laguntasun handiz, eta posi gero eruten hauen kasino ikusten, da, hango tabernatara, euskaldun tabernatara jute ginen, da pariten, da, esaken zekira, gero hasi ginen briska joku, zera egiten da, beste bite hartien da, eta arekitu mijaixo arte, eta hasi ginen jokuen egiten da, eta errezen jaten, Eta momentu hortan euskal komunitatea edo handia zan, edo txikila, edo... Oin behi handi jaue, bai, ordun asko, jente asko zan orduen, jente asko egon zan, euskaldun asko, hemen munitibarti barretz asko, da Gernikarrak eta jente asko. Da holantzik hasi nintzen, nire euskaldunen klubera, zazpia bateko zerin konto ginen, da gero handik edonoz lagunekin, da ez egira, gero etorri ginen 5 urtera, ari bai ezen zin urte luzi, gero ja gitxia hori, ez da, behar lehenengo 5 urte baitzie berozi, umiepe bi, gero etorri ginen, 5 urtera etorri ginen, da, ja errez hauen zin, gauzek, atza posik ezken naberak etzian, da, atza posik honitzen juteko. Da, gero atzera bauna torri gure atzera, eta holantzik ibili ginen. Eta gogoratzen dazu, bereziki hasieran edo arazon bat euki zenula, inglesakin hizkuntza zenulako menderatzen, edo gaizki ulertun bat, edo... Ez, esaten naben, naben aituten, ez ebez esaten naben, ikiziko paurrengo batatek inglesekin nabenako detzera junde, neure libru ez gabetan, hogera junde, haize besterik naben uki, haize libru, eta aurrengo gunin, morriz, etorri zaten etzen, ze atzo gabez bedanak inglesik eben, da nik naben aituten ez ebez. Da, gero lagunek eitestina ez etezan, neuri espainol berbetan, edo euskeraz berbetan hasi, lantxike. Erraz ezen zan niretzako, Denitzen basora edo mendiren itzelezkun erriz ezen zalez, herrino pentseten aben ze politia erriz kasinoek eta da gero esate ben bat ape bestakin nungundan da beste bebait, gero senadori bepola salt euki gendun, ez da holako zera hundizekin, da gero horreke zera libro eskribitu benak horrek zelan, pola saltena naizie, Robert Lasalt, abe bait, osea, gizon handizik eta euskaldun handizik eta esateztien, eta gero Pite Etxebarria gonzan abogaue handi bat, da holako izenak emoteztiezen, da posiko nintzen, da lagunepe lagunek eiztien niri, zerra handiz arailakoaz batera gero, beste bat. Zentzuk izan ziren zure lehenengo lagunak, esan duzun Morriz? Morriz ezen zan irausoko Andri ezen zan. Kristina akordagoitia, zen zan akordakue, akordakue, eta hause, zera, Jerry Maruri, Kandi esatetzen, Kandi Maruri, guretzako da Kandi, Jerry, Kandi, Maruri, horre da gizona justiarra, da gero Kristina akordagoitia hori, da gero zera akordakue, eta gero Maria Angeles Bengotxea, hori izen zan lekitxokue, gero Kristina Arazosa, honek gizona mengernikarra,
da, bera Extremadurakoe. Osa, kamen egon ziren, danakok igendu zen, Espainiakoek eta bertokok eta danak edarto arreglete ginen. Edarto. Da, bain iztien errez, Eta janari jakin edo ikusi zenitun Ui, aldaketak? nik are lehengo hamburguesak ikusi nabezenien zena zelan jalei hori. Hori da, katxap ipini da hamburgeta tomati eta letxugi eta dana bat abesten ganien, bo. Ez ni, geran euskaldun etzitan da, bertoko modu ninjabak, eta zera rosa nahi zera, eta holantzik, eta nepo izaiten naben. Da, gero, Santa Fe euskaldunen restaurante edo Luis Baskonerrera, araize jute ginen zarri, eta ba, euskerazko, zera, euskaldunen jateko mote ben, baina, neuen segida zinitzen hamburguesak inen, zinitzen apurtxek eta oinarek gozuek, da, gero pizza eta lasaina torre barretz, Bara jute gara eta pizzan lekure, beti pizzan lekure jute gara, bai. Ize guztiten guti bat pizzan lekure jute gara. Handau, ademaz, JJ dau, ez da giko mazara, unibertsiako gazteri guztiz dan araize gute gara. Da, gau araize. Aztin berriteko aldiz araize gute gara, JJ-era. Da, ba, da, hamburguesa jaten be bai. Holantzik. Orduan, sentitu zen un oso... Bai, ni ondo hartu nauen dana, gero beste lagun bat eukinaben Esperanza, Maia, gizona naparra ezen zen, da, bera Salamankakue, da, danok edartuen, da, areken, ezke danok bizi ginen, ametizik, igual 1000 batera edo lantzik bueltan, danok bizi ginen, da, ba, egun guztitan, hau Carmen Arazosa eta gurumi pebedade bateko ekarepeze malabak, eta egun guztitan etorte jaten beranumik hartunde, eta holantzik ibile ginen, da, erau kandi maruri be, kandi Antonio hori aliostiko ezen zan, da, arena jute ginen, da, jokuen, da, eta, osak, lehengo gunetik, oin be bai, oin be jute gara, eta oin be bai, oin be, beti rebantxi iten etorte jako zonek isona, baina beti galdu iten dabe. Oin be bai, eta zantzut, gero hoxe kandi, hoxe da ospitilera medikoa ine beberak zera, da gero Kristina Bizek, medikunera, eta edo nora eurek ibiltzen hauen, atzese arek eta nekondu ziten ikizi arte. Noiz ikasitzen duan? Hoi, 91, urte asko hartu nabe nahizik. Nira labiek, Nira labieka eta ban horien, zer da, reading test, ez landa hori... Teorikoa edo? Bai, eskribitako zera. Da, gero ipinitzien, 15 ipinitzien konduzitan zeraiteko. Konduzitanko zera pasetako. Azterketa. Azterketa pasetako. Dezazten, ama ezazten, amendeko zu libru ezazten. Zan amazei urtea zeiten da. Amendeko zu libru ezazten. 15 barru junbidonik zeraiten kotxie karnetatateko zeraiten. Dekizi hau libru 15, da nik juten azenin kotxien lizentziak adaten, ba, zuk zerain, teoriko edo, hori egin, da, ba, holan txikin gendu nik junitzen, da inaben neure zera, da, ba, 97%. Josu, zizin zinestu zen naben. Dekizi naben, da, gero, bera etorri zen, da, berak zera iban, karneta atata etorri zen, da, gero nik handik 15-ara inaben, 91 nahi naben. Da, ba, handik aurrera, edarto. Neostantzien, alboko Andrien Marriz, ezen zan, gu nire umik eskolara, dendiztinera, medikunera, dana aritzik eituzko. Dana eituzko nahizik. Beti izaten da barek, bera dela, gure umien bigarren amuma. Beti izaten dugu, beti. Nuntxe, da, ba, holantzik. Errez, da gero ba etzie erosi gendunetik ba errez hau gauzek, zan etzin be jardin eta ortotxue eta entretenetu egon guztien. Diluntzetan edo lagun bat edo besti edo gehun edo etxe gendulez. Bai, beti bai. edo Beti okitxen abenik, arek eta zera ba errez eiztien niri lagunek, ba geure kainet, eurek eurera, da errez eiztien. Da ba, posik. Eta lehenengo aldian juntzinanen, zer ditu zitzaizkizun distantzia? Zelako urrin erritxiki barik amendana, batetik bestera erritxu bat, edo abir mendata, arratzu, besti gernik da hanen, handik rinotik elkora barretz, Jesus, lobelok lekuten, buena moka da elko, eta zelako leku, hori jaten guztau.
hori jaten guztau. Gizia guztete jaten Rinotik Carson Citire, guaxo balita dauz horre politia gezera, danak ganadue eta, bai, Rinotik Carson City, Garneville, hori ja gizia guztete jaten, bai, Rinotik elkorantzez. Da Kalifornia, hori trokire be bai, hori be guztete jaten, da Idaho be politia da Luzie kaminuek eze be barik. Da, ba, horixe. Eta esan duzu, handikan urtebetea edo jaiozala zuekun, eta handikan gutxira jaiozala. Bai, junion, bai, junion 6 jaiozan. Zaztarrena, Irune? Irune, bai. Ontxe, 40 urte intxuse horton. 40 urte. Eta gogoratzen zera, jaiozanean, ospitalen jaiozan, edo? Bai. Eta ze suposatu zuen aurra jaiotzia ospital ingles, estatu batuar bat? Ba, bitu, hause kandi, hori ajustiko Antonio Marurin Andre Kandik, horrepa zantzute zera espainoleite ban, da gero ingles bebe, Amerikan ten jaiotea, eta aritxek tandari aritxek izten. Nik gezebez, oinar, 3 letra jakina ben da, hane hospitalin pregunte testien zozer, da ba, berak eitzitzen ze, bera sonitzen da. Bera onzan, umi jaio arte, eta bera aukina ben. Berak edun hauen hospitalera be, da, bera gonzan eguaz arratzalde guztien, umi jaio arte gabaz. Da, ba, erresisten. Enaben jakin inglesi, baina, berak zozer zateztien, da, enfermerak edo medikuk edo, eta berak esatezten neuri espainol, da, alantzik. Zan notzen, nire errezukidonik Ameriketara jutia. Eta bitartian mantentzen zenuten, ja, alaba jaio zanean, adibidez, komentatu zenioten hemen gelditu zen familiari, mendatan edo munitibarren gelditu zen familiari, eta gurasuei eta esan zenioten nola jaio zen? Ba, kartaz, orduan, zaben euki telefono horik eta zera, eta ba, kartaz, karti eskribidun etzien, da hartu ben 15 edo, den segida okinaben kontestazioei bezelan hartu bela. Da, nik ez da, nik neu Ameriketaz pozin nau. Nik neu kondo hartuztien lagun guztizek eta nik pozin nau. Zelan dana ondo, zelan iztien. Eta jaiozanean Irunez zeitezen dioten, euskeraz? Euskeraz, bai, ez, betu, Irun euskeraz, da eskolan hasi zanien, 5 urte uki bazenien, arek euskeraz bai, zaben jakintzo problema ondi jokiban, gero ingles bai zozer jakiban, zera telebizinotik ez zera, baina nik euskeraz bai netzelde zeiten, gero eskola hasi zan da inglesek kostoiakon hartutie, baina uden, hori zomer eskola, hori udeko eskolie, zeraiteko ingles da zeraiteko eta alantzik ez erain zan. Gero bigarrenak erreze okiban, baina Irunek gatxe okiban. Ze euskera zeintzen hunde, zen eupenek izan da. Da gero ba, bigarrena jaio zanin, baina bakinik izan gizaute. Ez que jaumipe jagoten hasi nintzen, da baren amakin eta apurtxege, lehenengo lotzatu iten nintzen, ba esaten aben ezpatu iten berbarik, ez dut sekulenaz atrebiduko iten. Da basi nintzen, da gero lantzik, ja jakin hauen bigarren jaio zanien, haitu nintzen, ja, bigarrena jaio zanien. Lehenengo eta bigarren arten diferentzia asko? Urte bit erdi. Urte bit. Ja, bata zerien 73 da beste 75 jaio zan. Orduan, Jolandak ja bigarrenak? Ja, bigarrenak, bai. Errexi eukizun? Bai, orduan ja jakin abene, ala ba, Olizia gamen Eta berari ere euskeraz zetezen dira? Bai, egiten zen euskeraz, bai, ja ingles gizau. Ja, ingles gizau, zen aben gure zen, osea, goen aben gure zen neusitzen moduen bekitzi jakin jaizen, da bai, ja. Da, areri be bai euskeraz, Bai, Jolandak ja eskola zizanin, ja gizau jakiban, ingles, ja arek edarto jakiban. Eta nola etorri zen pixkat ideia edo, aurrak etxian zaintzian ideia edo? Ba, beste euskaldun batzuk pa izitien belakoan. Da, gero, alboko Andriek esazten baze, ze bezazten, nireko lagun bat urtebeteko metxu edeko, eta beti etzin zauzuk, interesetez jatzu, mi jaboti eta pagukotzu, esazten, $25 astin pagukotzu esazten.
Da, ba izan etzen, inglesa haitute mote edo zelan nengotan, da, bera peiten deu letra berba batzuk egiten juz espainol, daituko saria. Da lantzik hasi jaten lehenengo mutiltxuek arten, da neupe eukinaben urte betekue, da honek eukibazen 13 hilebete, eukibazen mutiltxuek, da lantzike. Nola izan azu, mutiltxuek? Korri. Korri. Korri izen zan, nahi jataztuten lehenengo mutiltxuek korri izen zan. Jagoten hasi nitzena. Eta zumoz moldatu ziren, bereien arten? Edarto, bai ondo. Da, lehengotaz, gero me biukina bezen bat ezen biherrin, mutiltxutan eskatxu eta edarto hasi nitzen alantzik, eta gero garen lagunek beste ume bat. Da, abe hartun, zerrez etzin honitzelez da, gero beste bat, eta jolin, hasi nitzen egu inglesa portxu egitza hueiten. Da, gero, holantzik ezen zan, gero Jolanda jaio zan, da, gero jokina bezen laume inonak, da, neurik bi. Da, gero etorri zen olako oportunidadi lizentziak hartuteko etzien zeu guarderi bat eukiteko 6 umegaz. Da, holantzik inaben, handik 5 urtera, zera hartun, lizentziak, ez erain bizuz, onbizu eta izpezinoi eitotzuet, etzien zelan dekozun izpezinoi etzeko bainuek eta etzeko zaldi eta atzeko jardie, atzeko terrenue eta zerradurak enge badeko zuz, txakurri badeko zu, eta holako zerak egin bezen da. Baina etxea pres dago. Hori, holantzik, eta gero ukibizu hori zueiteko hori... Bai, protektoren. Hori, holako gozeko ukibizuz, da eskatzeko armarizoko tapak eta umik ez da izan edeit, eukibizuz honek lehia eta holako gozepe alturan, da holako zizpezinioiek egin, mostien, ondo dauela eta mostien, da orduan ja 6 ume, ezke ama bat abestirite, bestirita, holantzik eta 6 ume, jaizokeratik arek eta 5 urtera arte. Eukiten abezen ze dana gure zete ben, etzen dauezela etze baten. Zan ez dutzu, ez da obligazioi oin bez, ez da obligazioi arek eta kine garden, zer da hori parbulo duzelan da. 5 urtera arte ez teko zu obligaziorik umik eruteko eskolara. Eta jendiak nahiago izaten du? Bai, etzien gizio gure dabe, etzien eukitxe, bai. Eta beste aurren izanak edo gogoratzen dituzu? Zer, esan duzu 6 izan zen ditula, 2 zien Irune eta Jolanda, eta gero beste lau. Well, hainbeste, Jesus Taylor, neskatxu beukina ben, Jesus, hortongo beden bikusio panipa. Bueno, eta bere egin gurasoak zertzien, Euskalduna? Ez, amerikanoek, danak amerikanoek, bai. Ontxe be, zera Facebooken eurekin naz, hainbestea ze, bai. Tomi ezen zan beste, zera, mutiltxu bete, lehengotatik okina bena, Tomi, ezen zan beste mutiltxu, oin be, batie 3 urte, 4 urte dotorri jaten ikusten, da, holako ze, da, etorten die lantzin baten zera iten. Eta gogorritezan egin, normalian? Gogorritezan egin, etxian edo, zuk zaintzezan itunen da horrela gogorritezan egin? Etzien egotie? Bai. Bai, itezan, neurikin onbina belez, ez desten importezeten, zeharek etortezien 8 da ia 4 erdizek, bostetako dana jutezien. Orduan, baukina ben libre negutan eiteko. Dezetezan, astelenetik eta barikura arte. Ezetezan, da, gogorra bai lehenengotaz ezetezan. Ze pentseten aben, izin jotu urten, pentseten aben, gero Elizabeth behaizo zan, da, 78an, da, gero amaia bebai, esan bueno, neure humik euki harren beste 6 aldaben euki. Amarrumeaz, inonak, gero, hau baserrize berozigen duen, da, hori baserrize pagetako be, 83en erozin genio baserrize. Mendadako baserria. Hauxe, bai. Da, orduan derrigor jago mina bezen umik. Pilo bat. Da, holantzik ezen zan. Eta normalian, etxetikan edo, zure semalabek zerbait esatez zuten edo bazekiten urrengo gunen etorri behar? Atzabet, bai, zera, amaia gaztenak okiban gogor. Esate ban, eskolara beti negarrez, da nire alboko Andriek,
hartute ban, da baritzek erute ban, da oinez, da beran txakurtxuen meli, ukiban txakurtxu pizena, eta ala mai hartun meli zetik, Bai, korreatik. korreatik eta guazen zera, eta gero eskolan izte ban, da negarri zeharek esate ban, ama, nize gaitu jonbiot eskolara, da zuk ino numik namen etzien. Da hori ze zaben haituten. Da gero eskolatik ditzestien beti negarrez, terrible zen zan, terrible, haize, bestik edarto irune usizik, beha txiki. Deurekin jute zan eskolara, ze urte betin laure konzin alkarraz da eskolan. En diferente zeratan ez da, bai leku baten. Da alkarraz jute zin laurek, bai alperrik ezen zanarentzako. Urtie txarra paseuan. Ezaben haituten. Ze gaitin nietzin gelditu, umiekin da bera eskola joan bihar. Inon umikin itxite. Gero jango ikurizkarrak, haitu ban alako baten. Haitu ban alako baten da, holan txik ezen zan. Eta zu bereiek txikiak zianen edo, ze balio saiatzen zinen, ze balore edo saiatzen zinen, erakusten edo... Ikizi, zeraiten juten ginen, hilin eukitu gendun, klasiek. Ordubiko klasik, egun batien ezetezan, umiri zelan trata umiek, zelan zerakutzi bizaken, dibujoek egiten, eskribiduten, ingles edo, niri esateztien zaiteko, espainol eiteko zera iteztien, umiri espainol berbak erakusteko, eta amabile betien jute ginen, ordubi, gero zera bebai hori auxilios hori zelan esaten, CPR horrek. Bai, primeros auxilios. Horrepe bai, urtin guztitan egiten gendun, horrena, da gero baite zuena bebai, zelan zue aztema da, zelan amata hau, horrepe ordu biok egiten gendun horrek egin be, da holako ziak gauzek egiten, hile guztitan amabile betien. Da, umiek zera erakustetzen umik zelan kanbiz jau bebai, jaten emon bebai, enek izien moduen baia babardintzo, baia junen bihar zete gendun horreganak egiten. Da, umirie zelan preparetako eskolara jun orduko, zerren bidaben, da eta holako ziak gauzek. Baina, ni gehiago, galdetu nahi nizun, ze balore edo saiatu zinen erakusten. Igual, hemen euskal ohiturak edo, hor amerikanuak edo... Danetara, purbet, hemen guzi asko, guztetik jaken, hemen zer pasetezan, data zelan dien etzeko gauzek, eta horritxek gaitik gure da benan, amerikanu gure zete ben, euskaldunen etzitan umik euki. Hemen goize, lehi dute eta entzunde eta euskaldunek zelan ezetin din familizekin, eta asko hemen goize gauzek erakusten etzien, berbetan bebai, berba batzuk euskeraz, eta gero olako dibujok egiten duzen euskaldune zer dan, da zelako erropak eta dantza zelan egiten da ben, desku kaltzaute trikitezan olako zerak, eta olako zeak, gero ingles, bertako bebai asko, por ejemplo, ontsa pasade Halloween ez da, eta Halloween etorten zanien, honek ponkenak, kalabazak, pintxau, eta horrek egiten duzen, dontxa atortzen kizke bendatorroin, hori, dia de gracias esatetzen hemen, tenkizke benda orduan itoguz bat turkizek itoguz orduan, jun basora, mendire jun, da pinobolak, olako pinobolak ez ere egiten duen, da pabuk egiten duzen, da borize, olako jaizek etorte zinin, da gurzete ben, angoize tradizioko gozek eiteko, eta horretako jute ginen, klasiek hartuten, da itxosku zen, gauzek itxosku zen, geuko eromikin, da danetara egiten ginen. Bai, horrek, gabonetan ailegete ziren, da egiten duzen, gabonetako galetak, eta gabonetako arbolatxuek, papelakin, da honek arbolan ipintzeko horrek dekorazioiek, eta bertako zera guztetik jaken eitien. Da mengu dantzin baten, urte bitxartien ez tekena zerien, holan txiko, estantzien. Bai, nasketa bat. Hori zen, dana. Euskal tradizioak edo, eta kultura, eta gero bestalde, estatu batuetakoa. Hori zen, hori txekitzen, bizetara egiten zen. Eta ze tradizio irutu zitzaizun hola harritzekoena edo zein harritu zintun gehiena? Halloweeneko festa? Bai, Halloween sekul ikusi bariko nintzen ni. Da
Gero gabonak, lehenengo ailegun nintzen nien, gabonak esan ziren da, nahi, zelako jaize, baina, Jesus, zelako dekorazioik etzietan da, pilako arbola kanpoen dana dekoraute, etze guztize dekoraute, nazimientu itzelak injeta, ni ari gelditu nauen, osea, aritze gelditu nintzen, zelako jaizeiten dan gabonakan, jenti dana jantzite, bezperan, osea, gabon jaizek, horretik azten die, konpainak eta bierlekokuk eta zerak egin Parizek eta Baskarizek eta moten da dana dekorazioi, dana dekoraute, dana ikusgarreze, da gero urrengo urtein ja Halloween, nik Halloween sekulen aben entzun bezer zan be. Bueno, hasi zinien honek kalabazak eta danak, zan aben zer da, ze jai da hau ba, da ba, holako txik, hemen behiten dute, hemen be okidot holako txik kalabazi erakutziko txuk, gero erretratuek argazkiz erakutziko txuk. Halloween bai, haize pintzen juz etziek, sinistu zitxeko modoketzik. Daztu jatezati alabari pintzeko erretratuek euren ezerak. Umi, jantzite piniztiez Facebooken, baina Halloween gero danai pintzen da skeletukin, eta horrek etzik jatez guztetan. Skeletukin, dana aramusarakin, eta hartuek, eta dana hola nik Ameriketatik arriot horratin dekotana, holako zer bat, hori gezekarren naben, muñekupe bai. Da holantzik, nepo lantzik okio dekoraute. Da dekorazio... Ekarri urtero zerbait? Bai, urte guztien ekartzen dozu zerbait. Da gero kalabaza ekarna bezen ontsa irula urte. Aziz ekarren naben, kalabazana. Da ere inaben, da pilako kalabazak astotaz. Pilako ekasten die. Da gero zema jentek eskatu ikusi hori aziz eta oin be bai. Hortome hemen atine okitana dekoraute, ari zena eskatuztia. Alako xa ondizei azten maiak ez, eurek txikitxuk azten ditu ez eurek. Da hemen gomiek oin azidie kalabazi eta Halloween daiten da, zidie. Da, hemen arratzuko batek ezazten bazeze bezan, nik ari zen azizek gurotze, guri jakuz azten da. Da, guri numi bazidie Halloweenaz da, Halloween da dana. Da, horritxek itxinauen Halloween, zelako jaizete ostantzin ba, gero 4 Julio beste bat, mekatxiz. Abez da, han Rino zerra hondize da, bueno, da nien Ameriketa guztizen da, da gero John 4 Julio gunin jaio zan. Zemek bai, elkoko jaize da, 4 Julio gune, elkoko jaize ondiziten da elkon, da orduntxe 4 Julio gunien jaio zan jon be, ikusi nabezen fogos artificiales, gabaz, hospitialeko bentanatek, ikusi nabezen bai. Eta ja, azkenengo aldaketa sumatu zenun, lehenengo aurdunalditik, bueno, lehenengo aldi ja aurra izan zenunetikan, baina Imanol jaio zan arte edo aurdunaldik desberdinak izan ziren, bueno, aurdunaldik baino gehiago aurre izatiarena hasieran juntzinela, ba hori. Bai, lehenengotaz, bai, eskerrak umieri haize pozik eta zera, eta gero bai, gero apurka, porque, bueno, Laure jaio ziren, ba, Irunek eukibazen, urte bite erdi, Yolanda jaio zen, gero Elizabeth jaio zen 78 da mai 83-en, zo jaio ziren 10 urtien zerin. Gero Jon jaio zen 20 urte berandu Irunek handik. Jon ja 93-en jaio zen Jon. Da, aba ja ez, nietzako Jon jaizoti ezen zanatza barri zen, oseak, errez hau ezen zan, aia muñeko bat ezen zan. Da, gero neuralaban zelu pokina bezen, ze ez deztien izten da, ni dezietan eskolan hasi daiz izan bai, ze iteztien, ze jaizo zan, 4 Julio gunin da, bakazioek ezen zien, eurek egun guztizen umiaz. Eurek egun guztizen umiaz, da posiko nintzen eskolan hasi zinien, hola neuk okina ben umieten, ezkena ben okiten numerik. Eurek ezen zaharrena Irunek 20 okibazen, da gero bestiek, Irunek 20 okibazen, da Jolandak 18, da Elizabetek 15 eta Amaiak 10. Bai, bereien panpina. Ba, klaro, ez ba, euren zera, da eurek ezen ziren. Umia zibenak, euren umie. Oin eurekin dau. Sumatu zenun, adibidez, eta Jonekin, lasaio, edo... Bai, lehenengo bizekin gogorrezen zan, da neue bai, diferente izin haitu geuzek, izin bakarrikan, lagunekin, bai, lagunek laguntzeztin asko, da gogorro bezen zan. Gero Jon ezen zan juguetetxu bet. Torri zana, Jone gazpozik, ze sale jenatzera barri jenatzera, zera, terrez ezen zan Jone gaz. Bai,
posa handize, joan etorri izan nien. Sumatu zen, aurrek ere, agian nolabait lagundu zizutela pixkat gehiago irekitzen, edo inglesez hitz egiten, edo... Bai, eskolan hasi zenien, eurek hasi zaten, ama, berbetan igual zer da, ama holan ez da zaten, haulan bai jo, deurek eiztien asko. Bai, nire alabak eiztien asko lagundu inglesegaz. Zeurek, zerak, eitestien, korregidu eitestien, inglesa. Deurekin, da beti, oinbe bai, oinbe lantzin baten, ama, ezuk hori bai hobetua dakizu zaten ba, da. Bai, aize rarin esan da, oinbe eitestie, oinbe eta ba. Orduen numik eskolan hasi zinen, ja errezago zen zandana, eskolan hasi zinen. Da gero hori be inglesa guztetan hasi jaten, da gero da gero etorri hona eta zahati amak eta itek eta humiri ez tetzelo euskera zerakutzite. Bai egiten dabe, danak egiten dabe da harto. Danak egiten dabe euskeraz, bostak egiten dabe euskeraz. Da ba, errezau, jon jaio zanin bai, jon jaio zanin ja zelako gauz ondize. Ondize, irunegaz da katxau esen zan. Ameriketa junde. Bai, lehen gurtie eta inglesi pez da gatxe esen zan, bai, apurka-apurke. Elizabeth eta Amaia jaio zanin ja errezau esen zan. Da, ba, gero joneaz, bai, jon ja. Eta normalean, bere txikia zianen, Irune, Elizabeth eta, bueno, bai, Jolanda eta txikiak zianean, normalen ze itezen egunean zer, goizeko zortzitako ja aurrak ustez ezkizuten, ez? Bai. Beste familitako, estatu batuetako familitako. Bai. Goizeko zortzitako izatezen ditun, eta ze itezen egunean zer? Ba, egunean zer, ba, aritzik, umik eskolarako, nire umik eskolarako zera hain, oso kantrik erute bazen, da gero ba umiekin, goizien armuzu emon, da ba olga gurekin, telebizioen dibujos animados ikusi, da gero ba amabiztan zereite, bueno, goizien ba igual ba dibujuk eta egin duzen jarri, dano, behien ganien, da papelakin, letrak, zerak honek, letrak abecedario erakusten, da holako letratxuek, eta holan ikizina bene pasko inglesen, holan txike eurekin zeraiten, da igual eurek igual eitestien ingles, da baira nik euskeraz zelan esaten da matorte zan da, ama bat biru lau, da zer da hori ba euskeraz, bat biru leo esan 1, 2, 3, esan gure deute, jo, posik, da holako txek eusek egiten duen, ensegira pasete zan, zei umero asko zen zien da, gero neuketzin neukina bezena neuriek, eta gero amabiztan euren lontxi, euren... Bai, jatordua. Egin zera, ama sandwichek eta zetezien, en general, beti holako zet. Baina, gero, lehenengo eta zori zetezan, gero hasi nintzen, nero mintzako enbiarzeten abelez, Baskariz edo irinjabak edo gizau edo zera, eta ara iri umirin moten azin, dia hori gero orantzetorri zan horite, posik, jolin, etzera junde, esatetzen amarita, eta bela gure horrek euren jatekorik esatetzien. Da hori zite ben ba amabizak ordu batetan, ez iztite ben irurek arte edo, da iruretan ja jagit, da hori gero bainu bemoten etzien, umiri jaitezin dan ezera, eta bai alaure lautertiztako, ba, etortezin, gero umiek eskolatik etortezien, deurekin olkete ben da, jazta enzegidako akabetezan egune. Eta etortze zianean gurasuak bereien aurra jasotzea eta hori, hitzeitezen ba, inglesez edo bereiekin? Bai, horrekin ingles, umiez. Moldatza zinen gutxi? Bai, hazin itzen da. Bai, jazen jaben umiek zera, eta ba, erakustetzien eurek papelakin zein eben da, eta pozik jutezin danak, da, gero, gero eskolan beze ben gure, nik bezetena, urte bite erdia hasi deizezela, onditxue eta zera, eta baina ez, neukitasumiek, 5 urtera arte eukitasumiek, zera, neuaz eukitaz, areket eskola ze arte, eta askok, bai askok, zei ben, beste lekuatetan, beste area batuten biziarren, neuretzeko zera mon, direzinoien mon, ara gero umikin eskolara zidaiz ezan, gero eskolatik etorrik nekukiteko horrek etorri arte. Deume askori jotolantzik, gero umikin eskolara jun, gero azizinen eskolara, da etorri arratzaldetan, arek eta mata etorri arte, geuretzin egon. Da andra batek,
andra batek handi jo iban, derrigor gure zeban, ez detzien izten, ze bizizan, Virginia zireko bidien bizizan, Rinotik, bastante 7.000 bizizen zan. Ez detzien izten, izan zen ez, baina, ontxe arte, 5 urtez arte ukitu, eta mesedez da, ez detzien itxi. Ze iban gure hurrengo kalien etze bat erosi. Errentan ipini, baina, berantxe bizidan moduen, antxe neko kiteko umie. Neukin aben 12 urtera arte. Gogoratzen duzu bere izena? Ton neuki ban izena, bai. Da, hoxe, bai, Judin zemie eta ontsi urte bitorri jaten bizitzetan, bai. Da, arek 12 urtera arte eukinaben, baina, holantxe eukinabezen arek eta 12 urtera arte, ume asko eukinabezen, gero agutik, handau arek eta 12 urtera arte dekozu leku baten. Bai. Da, gero bai institutura juten dien, Hori, jai eskolea juten dien, da, gero bai jai eskolen ja sartxu hori, eta orduan esaten etzin ez, ez ja bakotxa beran lekutik. Beha, hau mutile nire hasi zale ez, hori etortezan bai, hori meholz lehin, zen zan zer bat horrek, abogabo horrek zerak egin juz, kastigeten da begenti eta olako juez olako juez bat, darentzak, hori, juez, hori, mehoz lehin, darentzako ite bierra, da areke beti kortien dekuste ban zertzu paseten dien da esate banez, zeuen etzera doi esatezten zera, da, goretzera tortezan, zeragaz irunegaz da Jolandaz da tortezan goretzera, lantxotezan, baina gero bakizu, 4 urte eta 15 eta ja. Hasi zin euren konture eta. Beha, ume asko kita solantzik. Arek eta 12 urtera arte, eskola horretik itxizteztien, da gero meken jutezien, da gero eskolatik etortezien goretzera, eta meken etzin bokadillo bana edo amatorri arte, edo aitetorri arte, da gero jutezien. Da bize mite hartien egiten eskolako lanak egin bezen, maizen paraute, da gero posik etzera, lanak egin. Horretxek eusik jena bezen. Eta zuk sumatu da zu bertan zeunden bitartzen, estatu batuetan zeunden bitartzen, desberdin tratatu zaituztela kanpotarra izateagatik, edo noizbaiten sentituzea gaizki edo... Ondo beti. Niri Amerikan unik horritxe gaitideko eta Amerikan nuntzako dekot kariño ondize. Ze lehengo gunetik ondo traten hauen da. Lehengo ikusi ben, problema ideko eta inglesik ez dakitetana, eta hazi alboko handri eta gero beste albokupe baite. Osea, ontxebe, eurek jentie bertan bizidie. Ontxebe jute gari nenean ara, zelako posa, zelako abrazuek eta beti. Egun ematekun bio Euskal Herrire ba, esaten, beti egun ematekun bio ba, da gero alabak Elizabeth bertan etzin dagoela ez, beti ikusten da eta badakize zelan, da eskerrak aritxe danari, posik zera, nire bizi moduan erreza zen da. Zuk ikusten dazu, agian, zure senar difuntuakin konparatuta edo desberdin izan ziela zuen bizi moduak? Desberdin azala konstrukzioan lanin edo etxian aurrekin lanin edo... Gogorran bezen, negue. Otza eta edurre eta dana eta uden bero ondizek, da bani etzin barruen, da etzin bantzi hueltan kanpuen, atzeko terrenotxuen, da tolantzik. Diferenti bai, kompletamente. Diferenti ez zan, desbardin ez zan bai. Da ba, ez dakit. Ja juntzen jaztanean, etorri zen jaztanean honea mendatara, ja familiai bisita itea eta nola izan zan bidai hori? Lehenengo aldia etorri zen jaztela honean. Estatu batuetan zondetenetik, Lehenengo etorri nintzen nien hona? Bai, lehenengo aldia etorri zenean honea estatu batuetan bizitzen ezinala. Osea, bidiez lan ezen zan? Bai, bidaia, viajea gio... Igual engen duen, zera Rinotik Solaik zirire, da Nueva Yorktik, Madriletik Bilbora. Igual engen duen, baina, zoze gaitik abioi epe politio, edo edarra hau, elegantio, nizdak zozer diferenti egon zan, zozer zera, da, gero niri asko guztu jate, abioien ibilti asko guztu, da, gero, ezale izen, gero 3 urtera, hasi ginen etorten, ezale izen errezau,
zoze gaitxik, ea ikusten aben ni bakarrik, Rinon urten da Bilbon ailegau. Igual ikusten aben be, Bilbon urten da Rinon ailegau. Onja ez, onja jute gara Bilbotik, Frankfurtetik, San Franciscora, baina Gusto aeroportuek, deitzen dut, esatetzete txaro, hori Gernikeko zeari bidaiatako esatetzen. Gure dotaz, 3 ordu nik Alemaniako aeropuertuen, ezke dendatan da, restaurantetan da, bai. Osea, guztete ja tantxe denpori pasau. Esatetze, beti 3 ordu emoiztezuz, batetik beste, aeropuertan pasetako, bai. Da holantzik, baina, lehenengotaz, lehen ibiltze ginen umikin, da beti umin bilurregaz, inok erongo batzuze, una batzuten otezan umik ostutitu ezela, da beti umien zerien antxe abioi hartu arte. Bai, kezka horrekin. Bai, hori ze. Gero ja umik hasi zinin da, hasi ginen nien, gobizok hasi ginen nien, sobertoatzea aterrera hasi ginen nien, ja, aeroportetan posik, beti guztetziat egon daizizela pare bat ordu. Antxe dendatan da, antxe bilteko. Eta gero, honean behin ja bidaia pasata, honea etorri zinaztenen estatu batuetan bizitzen aizinanen, Lehenengo biajia entzen duten honea, eta nola gogoratzen duzu biajia honea, familia berriro ikustia eta laguna? Gozo handiz ezin zan, zelako posa, etzekoak eta umetxu bi astorri ginen, da danak amintxe, bueno, beste etxe batuk genuen horbeien orduen, da danak antxe eta handizik, danak antxe, da dartu eta posik ere eroatza zelako peniatza juteko, hori bai, hori izen zan. Hona torrite gogorrezetezan jutie, bai, umi peskolie eta bierra eta danak anitzile 6 asterako torte ginen. Gabonak ezetez zien, da danak. Eta lehenengo aldi jatorri zinaztela 6 asterako ere izan zen? Bai, gabonetan, gabonetan. Da, holantzik lehenengotan etorte ginen, holantzik gabonetan etorte ginen. Lehenengo uden etorri ginen ezen zen 91. 91 uden etorri ginen lehenengo. Etorte ginen beti 6 asterako. Da, horretan etorte ginen guztizetan, beti gabonetako etorte ginen. Da, orduen, 91 etorri ginen nien, udi ezen zen. Orduntxe, 72 tijunde Gernikeko jaiz lehenengo aldiz. Paso gendu zen. Da, atzera, antxineko zera, eta gero jauden etorte ginen. Gero 93-en Jon jaizo zan, da 94-en etorri ginen, gabonetan etorri ginen Jonegaz. 94-an bai urte txuki ban Jonek, urte terdiuk ibazen Jonek etorri ginen nien, baina gero jauden. Gero 5 urte ukibazen, gero etorri ginen, Jonek 5 urte iten amintxe etorri ginen. Bai, 5 urte iteko etorri ginen Jon amintxe, da, ja atzeneko bidar, zanbera nahitiegaz. Hil zan orduntxe azidentien da. Zein zan? Azidentien hil zan, Rinon. Rinon hil zan. Lanean ezala? Etzeraz datorrela, kamio bajota. Eta zuek hemen zaudeten momentu ordan? Ez, anon ginen. No, Jonek inoen 5 urtetxo hemen, da joan ginen, agostu natzenetan joan ginen, da setiembren hil zan. Junara eta 3 astera, azte ibiri hil zan. Bueno, paso zen, 15 urte paso di eta orduan bai behoin 15 urte paso dit. Batekot gizon barrez dit. Ja, 8 urte ontsi eskondu ginela. Eta ze zautu duzinazten? Zesan duzu, elkarrekin juntzen duzinaztela eskolara txikiak zinazten? Bai, bizok, go bizok, bai. Bari, osea, ni eskolan hasi nintzen ninja zitxon zan. Ni hona 6 urteaz etornitzen mendatara bizizeten. Da, ona zarrabentara, hasi nintzen eskolara, eta horrekan non ziren, eskolan egon ziren. Eta gero ja horrez zautu zinazten, edo hemen ja hasi zinaztenen, senarra hil zanean eta hoi, handikan... Hil zanien, hil zanien, setiembren hil zan, da gero hil zaten gabonetan. Etornitzen interrure, etornitzen gabonetan. Bai, gabon egon nintzen interrure, bai. Dana ezen zen. Bueno, da gabonetan, da gero junitzen, da gero etornitzen 2000 etornitzen. Ikusi ginen, oizko gaizetan ikusi ginen alkarragaz, da hori beholantzik alargun egon zan, da neue bai, baina haitzu zuen txakabo. Osak, hola tola ingen duen, zera. Da gero 2002 etornitzen atzera.
Da orduan ikusten abendanien. Orduan ikusten abendanien, da gero lantxike eskatu zen baten, ja, Ameriketa jun orduko, ja, zen etornitzen, 6 asterako etornitzen. Da, etornitzen, da gero, etornitzen Elizabeth. Elizabeth etorri zen ona, Donostire etorri zen eskolan gelditzeko. Da, ne iban urte erdize, eta gero loiun ne iban beste urte erdize. Da, gero zelako penie Elizabeth bamen itxi, hau bizetu naben, da, Elizabeth bamen itxite, hau itxitea, eta Ameriketa junbia. Beha, gunitzen Jon ukibazen, zazpi urte ukibazen Jonek. Orduan, ez gizio ukibazen, 2002-en, Jonek ukibazen behatzi urte. Ukibazen, da, atzera Jone asko nintzen ara, da guamen itxina ben, Elizabeth bebai, da izan aben Gabonetan etorko naz. Da gero Gabonetan tornitzen atzea barri zen, Jon da Gregori lorbatxuaz. Gregori eta bizo, irurok etorri ginen, Gabonetan, da. Honek amenon zin. Amenon zan, Elizabeth bebai, da gero ingenuen dezidu genuen, horren urtien etorko nitzela bizitzeten bertora. Bai, ze honek bekatzeuk iban ara juten, eta pentsonaben, igual niretzako errezau esango da, ekarri Jon hona 10 urtuk ibazen, Gerniken ipini eskolan, da errezau esango da, ze Jonepe jakiban euskaraz apurtxu bat, eta errezau esango da, lantxik 2003en etornitzen, da Orduan etorri zinen Jonekin. Jonegaz etornitzen, bai. Elizabeth Elizabeth ja joan zan, ja ia jo nintzen, harik urte bete iban hemen eskolan. Donostien iban urte erdize, eta hemen loiun beste urte erdize iban. Da Elizabeth joan zan, da gero ni etornitzen Jonegaz ona. Da, holantzik... Eta nola esplikatu zen Joni? Ikusi ban, zelan Miguel Angelaz hasi nitzela, da holan baizin jogulain ni Ameriketan, da hemen, da holan zerien, ze ikusi genuen ja aurrera segiduko gendula, da holan txiketonetan Jon, da gero Jonek, nire nebarreban umi dauzpilu bat beran edadekoek, da orduan zeiztien, koinetik eta zeiztien, San Fidelen, Gernikeko ikastolan, ipini ben bera, izena eta onatorri orduko, da eurekin eskolara juteko ara. Da lantzik hasi zen eskolan, esan gatzen jakon, ze gero Amerikano eta burleitietzien, da eta txarto pasauan, baina eiban. Haiz ezen zan txarrena, eskolan umieke. Orduan txezen zan hori buixen da, gerrako zera eta dana, eta gatziz. Zu Amerikano buiz da daitzetzien da, gatzea zen zan. Baina Eta bere lehengusukin edo lehengusinekin zemoz moldatu zen? Ondo arreglete zen. Politoa, zeberan edadeku die, iru die 93-kuek. Osea, iru lehengusin da besti die, urte bete zaharra hau, urte bi gazti hau, holak usi die dana die, urte bi iru urten diferentzizidek edanak. Edanak, edarto danakin arregle. Edarto zertzezin danak, eta gero berak ingles eitzen zien, erakustetzien da, eurek euskera zeitzetzien da, edarto arregle zien. Eta espainolez edo gazteleraz? Ezaben, Jonek ezaben jakin espainol eitzen bapebez eskolanik iziban. Eta zemoz zintzitzaion? Edarto, bertokumi paio betu. Danak, Jonek zera bertokumiek, dizazten base baten, ama bakizue, hemen gumik ez da ben gure espainole zerien eskolan da. Zer egin bata, amak eta hitik ezatetzi base, zuekin euskeraz ikizko zue gerota. Da gero esamena da, esamina gorre dauzen, gero zer. Da Jonek 8-9 eta tate bazen, da hemen gumieke 2,0 da. Gero udin eskolara jonbier da, eta Jonen posata. Zantzen, Jon zukazuri bezein besta amak eta hitik ezatetzien, zuk ikizi. Segun ematen Ameriketara jute zarinien hori jakingo zute. Darek arek euskeraz, ingles, da zera espainol irurek. Da inglesea zeukiban problemi urte betien ze berak amerikano inglesa, da men Inglaterrako inglesa. Da igual letra bate A esen bierri, igual E esen edo olako zera esen, da berak inglesa amerikanoen nekeran, hor, da hori jakon guztou.
Ze berakan, bertan rinon, eskolandeko plakan, dana sobresaliente inde, dana beran izen da guztideko bai, beran, zera, da gero torri honat hori intzien inglesaz, jakon guztu gordun urtien dezan, baze, bai, ez da, bendik ikiziko ba, Inglaterrako inglesa be ikiziko ba, da, ja, beti, hemen, 10 ataten hasi zen, da, fenomeno ba, Inglaterrako inglesa, Amerikan inglesa, Bai, denak. danak, da euskeraz, perfecto euskeraz be, ba, 9,10 be bat abaz, atzenen gudanak, amarratata junzen Ameriketara. Dana iban zerritzela atzen dien. Baina, eine iban, oseak, gero futbola ite ban Gerniken, da, baina, beran, esen zan, zema bider, futbola iztsi ite ban, zera iteko, urrengo gunin ezamina deko zela, eta ikisteko. Beran, zen da, ikistie. Gero, buruko min asko montzon baize, dana ikiste ban, da hain asko ikizi, gero astu ite jakon, da, izlako esturaldize pasete bazen, beha, esatzen, Jon, tranquilo, engo zute. Da, ba. Zu txikitatikan saiatu zea ba, ikastia eta lanan garrantzia ba, pixkat Bai, sartzea hor, satia. bai, umiri beti izan ziet ikizi, ze neupe esaten etzien. Nipe ingles jakin bana ben apurtxu bet, bitu errezau ezengo zan, Ameriketa etorrite, baina ba, eure pa politu iten da buskeraz, bedan edartu iten dabe, danakin edartu arregleten die, da ba dana, errezau auki dabe, nipa jo. Eta zuki gertzen duzu, adibidez, estatu batuetan egon zinenetik, honea etorri zinenean, modu desberdinak zeudela edukatzeko edo ezteko? Ba, bai, nino kontxe gure dut, jonan onda izen, hemen baio. Beste, a ber, ordutegizik eta eztek hemen gaztik eta eztek edo zein ordutan deuz kanpuen, aztazken eta neuron botilloiekin, neurokin zerakin, hanez, ni neurian zuberto jat, izenik eno izaten ze, berak ikusten badu, zera, igual, pasau ordue amaikak edo, amabizik edo, zeran ordudeke, da, topeten batzunek, guardak etoten dio mika, zera, da, deitu itutzue. Bueno, zura labiamendeko zu, etorri bile. Da asko dauz Amerikan nukizten da benak ez, pasau daiz lortxe gaba ikizingo du urrengorakota. Hori zeizin, neuk hori zeizin ezen duten, neuk jun inaz bile. Da, bertxeko aldiz iztala batek izte bertxeko aldiz. Ikiziban urrengorako, ez egiten barri zen. Baina, hemen ez, hemen dana deke libre. Da, zera, gurin jonek hori jako guztau. Hemen, zema bider zapatuetan da urtete ban lagunekin, gu honena naizien landa berden, zera jokuen da, ez da, zera, eta ama listo nahuetzerako, eta igual amaikak eta erdizek. Ainarin jon da, bai, nire lagunek badoiz lonjara, eta handia eruntxu ez ardauk, eta Coca-Colak, eta ez jako guztau hori bizimodu hemen da. Horretzekaitik ezaban diban noi Ameriketara. 18 urte ibazen nien, ara juntzan Rinoko unibertsein dau. Bera ez toila hemen ezaban, Hemen berak, ezin ez zeban hemen moldatu, hemengo gaztikin ezin ez zeban. Ez jakon guztetan. Ze gero, ikuste ban berak, astelena allegaute eskolan ezin ez eteben, edo lo, edo lokartu itezien, da bat ape esaminak izin pasau, eta bestipe, ez jakon guztetan. Ez jakon guztetan, hori hemengo gaztien zera ez jakon guztetan. Bai, giroa edo... Ba, hori ez jakon guztetan, haize, gizen, da, eukiban lagun bat, eta oinbe bai, oinbe laguna ondizedeko bat, bueno, bat behi gizodekoz berton Gerniken, beraz Facebooken, deurekin egiten dau telefonotik eta berba, bat eukiban, doinbe bai, beragaz junde Japonera juntzen igez, haren haite Gernik katalana esatetzi, haren haite da porterun entrenadorie. Jonen lagunen haite da porterun entrenadorie, da Japonen emontzi urte bireko entrenetan. Emontzien bai, da ba, ara izio juntzen aritxegaz, jon inbitauen igezko zerien onzanin gabonetan onzanin, inbitauen beraz, da jon juntzen Rinotik Japonera, da Bilbotik Japonera. Gerniketik Japonera juntzien, da han pasau ezen aztebi, da, osea, lagunekin dezerra, osea, bat espeziale okiban, haize, arepe beti ikisten da, bera, arepe beti ama iker badoietzera eta neo banoie. Arepe ikisten, ze arepe engure da horrek, autosiz jeteiten txuzo, lako mediko, lako espezialisti zen gure deu, da itik esaten deu, Ameriketako, bueno, hainbeste bidarren zutik, Ameriketako, non oroko
unibertsitada bat, hango zera ikisteko, eta barep ingles da, inen bideue, aragun bihar badau, deure bizek edartu arreglete zien, bizek ez asosa erretirete zien, da, alantzi baia, berak araize gure zeban ze, ezin ez zeban amengo Buruko mina asko ikazte. niri ez testimon, niri ez testimon bat apeste. Etxetik kanpo Ez, pasadulako. honek ez, jonek bape bez. Danez, kapa beti ezen die, berandutxua haute, nun zauzea ditute, etorko zetzera eta, bai, laster etorko naz. Da, benga etzera eta laster da. Bueno, igual berandutxu, baina, neskak ezen di gizio atrebidak bentanati saltoten da. Olako ketxen. Aldako birrik erik. Bai, olako zerak egin, jonek olakorik ez da guen. Sortxentxua. Ze, badak ikuste ban, zelan kastigote gelditze zien. Jonek ikusituz neskak, zelan kastigote gelditze zien. Gero urten ez da, eta olako zeratan da. Jonek olakorik ez da guen. Bea neskak, bai, neskak ezen die, neusizek ez, irunek ez, irune sekulo olakorik ez da. Beste irurek ezen die purtxe trabiz hauek. Bai, Yolanda, Elisabet eta... Da, Maia, horrek ezen dia purtsu bete. Zertxo bet, baina danak onak, nesken no. Esteko eta txikiri bape bez. Trabezekurak egin bida be. Eta zu bertan zaudenean, esan zen, aipatu dazunan arabera, izan zinen bertako klubeko euskaldunen... Rinoko, ja, miembru edo zelan zaten da. Bai, kide. Ja, bai, zenitzen beste urtien, bai. Urtien pa. Izan zen, jun eta handikan urte betea. Bai, entzegidako, ze, kente guztizi, euskaldun guzti lagun guztizi, ja, zerin egon zien. Bertan klubeko zerien da, ba, gaupe, izan genuen, ba, gaupe, bainen biogu, eta gero, ba, etxe genduna ez esan lagundu, hiru lau zera ukitxe gendu zen urtien, jatekuek eta jaize piknik ezatetzinak, eta horren da, etxe gendun ontxe, febreron ez esan lehengoko eta orduan bakotxak etzetik erute gendun. Bakotxa berak gudegun jatekue, gero junion ez esan beste bat klupe berak emote bana, eta enbiozete gendun, maizek eta ipini, platerak eta garbitu, edo basu, edo platerak ez etezen papela eskuekin, zera. Da lako xe, zera, gero agostuko jaize torte zanin, ondiz ez etezan. Da orduan egote ginen, txorizo saltzen, da eta... Olako xe, gero umientzako erropak enbidizien nien, da enbiozetezen duzen, pastelak egin eta saldu, diru atateko, eta... Olako xe geuzek itxegen duzen, edo geuze saldu, eta diru atateko, edo biletie... Garajetan eta horrela, esoten duzu? Garatzeo, olako zeratan, edo itxegen duen parkien be bai, parkien be ipintxegen duen maize edo, eta ipini edo jaizetan, da itxegen duen olako... Olako xe geuzek ipintxegen duzen, da saldu edo erropak, ez dugu zuzen ustetan erropak, eta... Eta norkal jaietara edo horrela? Bask festival bat balemazteon elkon edo rinon edo jutezen jazten edo... Beti. Ez dut galdu, elkora irulo bidarkunaz, rinon beti. Zekul ez dut galdu jai bat rinon. Da garnebile be bai, garnebilera beste bat urte guztitan. Da rinon be bai. Garnebil da rin hor txekzetezin. Goina moakara be bai, lantzin baten. Da elkora be bai. Da gero alkarra zera begun ginen horra... San Franciscoko euskal ara berrieko aldezkun gara. Además, igez, junginen danok, además, Elisabet Yolanda, eta Amaia eta danok junginen. Gero euskaletzin jangen hona Parize, danok junginen, pilo bat junginen. Eta zuk gaur sumatzen dituzu aldaketak edo zu estatu batuetara iritsi zinenetik gaur egun arte euskal komunitatea dagokionez ikustezu euskal komunitatea edo handio dala edo gutxio dala? Ni pentsin jo gitxi hau edala oin. Osea, que lehengo ni ara junitzen nien edadeko jenti eta bata hil dala, besti hil dala, eta baina askok seme alabak eta be segidu da be. Gurin Elisabete egiten da moduen, da juten die, baina gitxi hau ja. Lehenko aldin baino ni pentsetxo gitxi hau dala. Goezkaragon rinoko zerien, oin, ondane urtitan ze, ia rinoko jaize pasote gero jute garata. Garne bilen debe, jente gazteri asko, San Franciscotik etorte, Kaliforniatik etorten da ara asko.
Da, ez dakit. Baina, Rinon jente gitzi hau dauena, bai, Euskalduna. Ni junitzenetik orduan. Joan bestaiten inor. Ona ize unibertsidadara. Unibertsidadara juten da gazte asko. Hortxe izetu nabezen nik gazte asko, dantzarizek eta Donostiti barretz asko jundi Donostitik. Da bertan gelditu die, bertan deus gelditute. Eta zuk gaur egun nola ikusten duzu euskal komunitatea? Biharko egunen jarraituko dula edo... Ni bai ez pentseten dut. Sobre todo, oin unibertsitatean da indau asko euskaldunen zera eta ikisten euskeraz da eta arek asko laguntzen da bela, ni pentsatzen dut. Ni bai ez pentsatuz egiten da bela, gore alabak eta euskaldun ezetie, Elizabeth be danien euskaldun ez ozer zera daute, beti danien sartzen da, eta bai, gure zera bai, gure neskak euskaldun ezetie gauzon dizedaren zako. Ni bai ez pentsatzen dut segiduko da bela euskaldunek zeraitie. Eta festivalak eta ikusten dut? Bai, beti ongo da bat amaten. Gitzi hau igual zera baina segiduko dabe. Bai ez pentsatzen dut nik. Por ejemplo, el kokue ez da bekenduko. Beti 4 julio ezen da eta jaia ondizi da el kokue eta boizeku barretze gero eta ondizi hau egiten dabe eta gurinen ba ondizi egiten da. Da horrek errizetan segiduko dugu, euskaldun. Dero ametipe juten dirrinora. Lehen, baina espaldun ez dakit, lehen behintzetameko dantzarizek eta egurre betan eta harri jasotzeilek eta asko jutezien, ja oliba pesartu. Ni bai ez pentsetan, segiduko da bela, euskaldunen zeraitia. Eta klubetan, sumatzen duzu aldaketak egongo direla biharko gunean edo... Jente gitxe egongo da, baina segiduko du, bai ingo du. Niretzako bai izpentziten dut, Orduan baikorra zea? Ni bai. Da, egun ematen jungara, eta esaten igual 6 hilebetan ingo gu, eta mengo beste 6 hilebetan. Edo zera, eta ni listo nau, batza lehengoko, bai, lehengoko zera segiteko. Eta zure semalabak txikiak zianean, euskal dantzak edo... Bai, hainbeste erretratu dekotez, bai. Bai. Gero, egoten da horien, Rino Rodeoko paradi egoten da, martxa bat, ez lan da, paradi zer da, badana, desfili hori paradi izatetzen, perreit izatetzen, zera eta Rino zazpia batek, beran grupue jutezan, desfilien, da nituen dantzan, da eta guromiek, ademaz, zera iben, zazpia batek irebazi ban, Rino Rodeoko trofeu irebazi ban, dantzan. Pilako, nira maia, 4 urtetxu deko, eta bera bai trofeo ondizagoaz, bai, egize da. Trofeo itzela, berari montzin gero sujetetako, eta Jesus. Eta normalean klubea ze jutezen azten hastian behin, edo... Esan egon, osea, Rino zazpia bada klupe bat ez da, baina ez teko lekurik, itugut diferente lekutan. Osea, errentete egin duen zera, da berba bai, osea, berba telefonotik, bueno, hain zera inbida, da basauz listo, edo gero ten da, honek, beste urtin baten egiten da, beste herriko bateko umik etorten die, 3 lagun pasetan edo azte bete edo azte izerreiten da benda, areri euskeraz egiten laguntzen, edo jateko egiten, da eta holako guzetan da, holan telefonotik egiten genuen berba, da, ezetezan, febreron, gero junion ezetezan, agostuen, da gero zera San Martinetan egiten da jaitzela Rinon, egiten San Martin, Santa Fe hotelien zera Euskaldunen antxe egiten San Martinetako dantzi egiten, da orduan berbain bat abestirit, holantzik juntete ginen. Ostantzin, klupik ez deko gokuki, zerik ez dau Rinon. Baina beti errenta hau egiten gendune. Angoretzetik zurran, Rino High Schoolen Airewal Park dauan, da antxe daue olako leku edar bat eta lehen antxe egiten antxe egiten duzen.
Euskaldun jaizik junion da eta febrero me bait, lantzik ez ezan. Eta nola da orain, seme-alabak kanpoan izan, estatu batuetan izan eta zu hemen bizitzia, nola bizi ez du pixkat hori? Gatxa. Baina askotan, telefonotik irlo bidarraztien da, eta gero igual, baina nire Facebookaz, oien da, tin eitezte eta behitute seme-alabak eta berbetan neurekin ikustotaz, da baina berbait jogu asko, eta bati neure paketa botateztiarantz, eta neu botatezitarantz, eta onantz, eta lantxik abiz. Da purka-purke, gero pentsetan bontxetorko da, joan ontxetorko da, atorren hilien, da gero uden betorten dineskak, eta lantxik atzeate horrera, eta esate, urtetxu batzu pasoko dio lantxik, eta gero ikusko ia zepazten da. Ostantzien ez da erreza, beste erreza. Eta erabaki hartu zenunen pixkat salto hori ematekoa, bueltatzekoa, honea mendata bueltatzekoa, nola izan zen, nola suposatu zuen, edo zer suposatu zuen zuretzako pauso hori ematia? Zatea, bitu, honek izten errez, hauen salde zamen, da honek izten errez, gero zazten bat ze, ingo guna da, urtin baten jungara. Da baritzen posagaz, da ez dugu 10 urtien, ez dugu urte bete, sekul ez dugu fallau. Da ez du pentsetan ingotan ibre. Beti urteten dugu handik, eta oin jadeko 10 bete bakarrekatza juteko. Eta baritzen posagaz, da bizen bete hartien bat etorten da, do bestie zeraiten da, eta gero igual lagune petorten die, eta gonda zure alabakin, edo ameti juten bada bat amat, zera, eta gero lagunepe honek Aljustiko Antonio eta Kandi bebai egoten die, torten die, eta igezamen onzien, San Migueletan degon zien, da mendatako jaizi di San Miguelak, eta eurekin, eda harto Baskariz jehan, da Pariz jehan, da igon gendun eurekin, da gero hau bestie, honek Gernikarrak horre Javier da Carmen Arazosa, horrepe egon zien, da lantzin bat etorten da, eta gero oin egon die, ontsi egon die, zera hori izan otzutena nire lehenko koinetua da jokoe, hori eta semie eta umetxue eta Andrita egon dia menu den, egon zien, da posik eta gero bigarren lehen guzudi, bai arepe Woodland, Kalifornian bizidie, darekare kontxon 10 setiembren, osea, esan lehen ezen zan, urtie pasa, bai oinez, oin da nik rino ikusten dut, berton ikusten dut. Esaten dozo zer da, hartu nahi bioite bertan hau. Osea, berton urran ikusten dut, egize da. Lapurretik 3 ordu pasandoren. Bai, hori, ezke nik beti ikusten dut, osea, nik rino ikusten dut, urran ikusten dut. Ez da antxineko modunenei lekuten dut. Nik rino ikusten dut, urran. Osea, haizidekot memorizen, da, urran ikizate. Haize, hori dauz urruntxut, izan zuten hori holantzik zerain eta errez zera, eta gero ditu edonoz eitezti azte bitxe hartin beba, edonoz deitzeztie, edo nepe bai irra telefono hartun de. Hortxek ezeten di, gero hilinatzen nien ezeten da, kuenti handitxue baina, zozardinen biogute, holantzik eta. Zamen zera baserriz jeitzea eupelako terrenu eta gero beizedeko guz. Beizedeko zorrezpaldan, beizedeko guz honek eta. Orduan zuena dia, bai. Hortue? Hau albue, hau etxe horre guztiz eta gero hori dana da, beizek horre kamino bestalde erlizeteko guz, horrezpaldan deko guz beizek. Eta gero gaina loriak ere... Lorak oina uden baioten da, bentanak eta balkoiek eta dana, uden baioten da politxo. Oin neguen balkorik eta ez doti pintzen ontxe behiek eta. Gero lasterga oin dator nilien da barbolita gabonetako dana. Nik onatornitzen nik Ameriketan modun bardin iken dut. Hango isen moduen, zera, gero hori be alabik botazten, hori be bai, lantzin diferente botatezti ez gauzek, zatitzez, bota apurtuko da, oso zorik, inten da bezozelan, oso zorik ailegeten di gauzek. Da. Osea, urti paseten da, atzen nien, entreke beizek eta hortue eta piperrak eta... Gero hortu behin beste pintxo gu eta honen arrebiek koinetiek, nire koinetik
aurten piperrasko eta zera, eta plazara erutituz Gernikera, eta hortzen ilusio egaz. Bai. Enten da zera, eta. Eta zertan sumatu zenun aldaketa handiena? Etorri zinean estatu batuetatik honea bizitzea ja pixkat definitiboia edo... Bueno, ni neuk sekulen aben esan hori, osea, etor nitzen zemetxuaz, da, gero egun guztitan ikusti ginen, da, gero esan genuen, bueno, gero hasi ginen joaten Alkarragaz, esan genuen, bueno, ezili holan segidu, pentsa genuen. Da, oin 7 urte, etxe 8 dat. Bale, galdetzen nun pixkat, ea ze salto suposatuzun, edo ze izan zan zurezat gehien kostatu zitzaizuna, etorri zinenen estatu batuetatik honea. Ja pixkat bizitzea edo bizitza berri bat. Bai, lehenengo, hango errez geuzek etzien, etxake, katxarro garbitzen, lababajila, ez da, etzin kalefazioie, eta alfombri etzien, eta, osea, hango, haixen jaten niri lehenengo gatxena, holako ze, dauetzi boino, zarra etzi, eta hango etzi dana ipinite darto, eta hori jaten lehenengo gatxena zereiti onatortie. Baina, ostantzin, ma, kinaben, da, nebarrebak eta danak berton, da, orduan Elizabeth Berton González errezago ezen zan, beti Elizabeth Berton egon zan, da, gero, hau hemen González, borrezik egitzik errezago ezen zan etorti. Eta, hango zera bai, zelako faltan dize okina ben. Eta gero ensegida paltzaile gozen urti eta gero joan ginen esan genuen oin urte guztietan joan biogu. Dolantzik hasi ginen da, gero ja joanek eukiban nine 15 urte zeite ban eskolatik urten da bera harina bazizan juten. Dolan beharrezau ezen zan guretzako esan egon nos junbio bari, ia bera justen zan harina hau, da gero guaz etorte zan. Eta etorri zinean, noizbait aurpegiratu zizuten edo kanpoa joan izan beste urtian edo zerbait, edo ondo hartu zizuten hemen... Bai, ondo ze lehengo lagunek eukina bezen. Jarraitu zen? Bai, Markinet Berton aiztabi, Ana Marite Marisabel, aiztabian Berton Zarrabentakoek eta Berton eskolara Alkarragaz, Markinen bizide, da betin jogu, osea, nik 91 urtein nabetzen betin jogu kartatan eskribidu, erretratuek, ontxe be bai, osea, ontxe be gero natorte nintzenen, handiko natorte nintzen beti itzen genuen, baskari bat edo apari bat edo uden ezeten bazan, baite zerin be, Santa Eufemian be, paella die eta beti eurekin beti. Jarraitu zen, bai. Gaina oso estua, ez? Bai, osak, oin be bai, da gero, oin ademaz, gero ja zarriz jau hasi ginen, porque da oin be irulo bider Markinen bizidi, eta oin ja irulo bider bikuste gara, oin zarriote gara. Markinera Carmenetan jute gara, eta ontsi datoz hilien 30 Zarrabantan deko aparizet, ontsi datoz eure bertora, eta telefonotik eta zarri. Beha, ostantzien, beti kartak hilien baten, beti kartak eta eureke botatiztiezen argazkize botatizien ametik, eta nik eureri bertora, eta nik kajakadi horren ahan, da euroke kajakadien euri amen. Beha, beti segin du genuen lagunezeten, da gero etzekokin, gero ja telefonok eta ipini bezenien, da eta etzekokin ja hilien baten edo telefonoten nazitik ginen berbetan, da. Bai, asko ze errexago. Bai, da. Etorri zinenen, lagunak ere Eurepe bai, da gero beti lehen beba aiztideko, urte bindifentzideko eta aiztigaz, da balantzik ez eta zeinarek aizte bizek eta gu bizok eta laurek ez eta ginen lehen be, Ameriketa guen orduko be, da gero balantzik egitugu. Balantzik aiztia eta gizonagaz da laurok ez egitugu inbe, eta gero arek juntete gaizenin, eure laurek eta 8 etugu, 8 ibiltze gara, hartu balantzik. Da hortzetik. Arat juti erreza eta txarrena baixe, zeuretzian itxi, noberan etzi, teumiekan itxi, gero baumi pedanak eskondute dago zele ez da. Haize gogorra zen dana bat jonara juti, baina ikusten dut berantzako erreza dela eta posa dauela eta baneue posa hue. Zuk espero zenun jon agian hemen geldituko zela?
Nik jakina baino gungo zana, zehara, bai. Hasieratik ikusi zenuen edo? Bai, lehenengotik pentsetan naben, jon unibertsiada jungo zara, da. Ezken neupe gure zendote, nik ikusten dut, berton asko juten dian hango unibertsieta eta kanpoko unibertsieta pentsetan naben. Jon nebadan da unibertsiadik, ona da, unibertsia ona da, eta ademaz gero Euskaldunen programie eta dana deke. Da, esaten naben. Gure dut gunda izen be. Gure dut hor zaitik jakin jo jungo dana. Osak ez da zen, da gero, gaur etzin bizide, Elizabete Gaz, da gero handekoz bestipe Jolanda bertan urran bizide, eta amaiatu dana bizidi, 50 minture bizidi danak, eta sarri ikusten di, eta hasta azkenetan bateko pizza jaten, besti hamburguesa beti dauze, daumikin eta sarri oten da, eta dana dauze alkarragaz, da hor zeitzideko posaba danak alkarraz deuna, eta badakit jon ondo dauena. Bai, esku honetan nago. Hori. Bai, baina aipatu dezu ez, ja txikia zanetikan, bere arrebek hartu zutela. Bai, hori ze, ez que eurek esen zien beran ama, eurek esen. Oi, Jesus, bai. Julion jaio zan da, mekatxiz estetzin izten, bata besti umierztan beti, bata gure besti gure, da zikeran eskolan hasi zinien esan aben, oi, naudeko tein umie. Ez que eurek esen zien, eurek gure ziten beti umie. Da, entzuz, holantzik ezen zan da, posik. Euren eumetxu moduen, juguetetxu bete moduen hasi ben umie. Posik, posa hundiz egaz. Da, Jon pintzen izena, Jon Andoni de pintzen ze, nik eukinaben, zarren entzako be, mutilez emazan, Jon eukinaben. Esan etorri, Jon. Bueno, bigarren entzako be, Jolanda entzako be, da kasualidadie nire laguneke Kristina eta Juan, da bai Jon esengo zan. Bigarrena jaio bazan, bueno, menezki jaioan Jolanda. Hirugarrena be, aite bitzi zen zan Juan, hirugarrena be. Nire koinitue, arepe Juan ezen zan. Zanen, bueno, hain jaioten bada, ontxe Jon ezengo da, bapez. Abe, neskie, gero igual, amaia jaio zanin, arek eukiban amabitzi Juanita. Horrek aurretik zerat, bueno, neski jaizten bada, mutile jaizten bada, hamin behi Juanitan zerin, bai Jon dipingotzo, bapez. Gero Jon jaio zan. Gero haite bitzi amabitzi Imanol deidoia, nire nebi eta esan zer ez enoi Imanol ipintzen, ez segure zen dut, Jon, beste danari pintzi Jon, daue Jon esengo da. Da lantzik. Eta Ander? Andoni. Andoni. Ja, Jon Andoni. Orduan, semian bila juntzin azten, eta... Bueno, etorrin zan. Etorrin zan. Zemian bile ez, esaten aben, mutile bada danantzako jo nukin, lehenengotik pentseute. Ez, da, demaz, aite bitzi amabitzi pet danak Juan, edo Juanita, edo zera, danak eukibene. Kasualidadie, baina, danak eukibezen, baina, ez da. Gero Jonena ezen zien, nire nebi eta Andrie ezen zien, baina esan aben ez, Jon eukinaben bestintzako, eta hau Jon ezengo da. Da, bai, Jon Andoni pintzion, de. Antzike. Eta zuek aipatu diazu, eskondu zinaztela hemen, ez da? Zuek jabilak... Gubizok, bai, Monitibarren. Monitibarren, bai. Eta ze egunetan izan zen hoi? Diziembren, 30. 30. Diziembren, 30 zen zan, bai. Zertian, esan dezul? 2005. 2005 ezen zan, eskondu ginen, Monitibarreko aldizan eskondu ginen, da umiebe, lo batxu ebe, botizu gendun, gau amabitzi eta etxe zen da. Montibarren eskondu ginen. Aizai ere harritu intzion, ez? Bueno, are jakiban, bai apazeu zana, osake Mikel, abadie urte askotan izetzen ezen, nik hori Mikel. Bere zen zango eskontzeko, eta horre jakiban dana, loba dekota zena, eta Ameriketan etorko dana labi, eta etorko dina, loba etorko dina, eta danak, eta gero pasu zen, txarto parau zen dakaldakan oragun bihar. Darek iban gizaburuako abade bat ipini. Haren sorpresie. Osak, Mikele dana jakiban. Bestipe baizlan umie botizoko zana, eta dana, Mikelek ezaban sorpresarik zerain. Honek eukiban sorpresie, etxeken onzan sorpresie. Zelan, umie botizau, umie botizau biogute, dalan dino baze. Asko ikusita ez umiek botizetan, da baite aitik eta muma beskontzen, baina ez aitik eta muma eskondu, eta umie botizau egun batetik. Lo batxu eskonduten, danak elizan barreka, eta egun pilako egun ezen zan, bai. Da ezen zan, nire nebie Benjaminen urte egun ezen zan,
Ibazen urtiek, orduntxe ibazen, bertan egunien, da, gero, urrengo gunein 31 honezen zan, honen anaizien alabin urtegune. Zein gendu Benjamineri amabizek mintxu bat gitxe hauen zorizionak kantau, da amabizek eta mintxu baten areri kanteu. Da gero opilako jaize bizek etantzan iben alkarragaz, opilako jaizein genuen. Da niri etorri zatezen alaba bi, etorri zatezen, Elizabet eta Maia torzien, Elizabet oinarren orduan oinarren erraian azezan ibili oinarazteko egon zan, beha Maia izkondute egon zan Maikegaz, izemetxu kiben, urtebeteko zemetxue, hau kiben, etorri zien, bodara etorri zien, da Gregori bebai, beste lobi bebai, etorri zen. Bai, 3 urteko diferentzia daukanak. Bai, horixe etorri zen, da Maia eta Maik eta, Michael, hirurek, da Elizabeth, Gregoriaz etorri zen. Elizabeth eta Gregori etorri zien, da ba. Ze aprobetxatu zenuten Gabonak, Horixe genuen bai. Horixe genuen nola. Ze etorri zien, Gabonak aurretik etorri zien, etorriko zin igual, 20 bati nolako, egun batzuk harino Gabona paio, etorri zien, da, gero Elizabeth eta Gregori egon zien, eneron, ez da ipaz, zerak erreken apazotek gero egon zien. Baina, Maia eta Maik urrengo gunien, ze hilien bilen ja biherri nazi behar zeban Maikek eta, da ba. Bueno, baina gauza polita. Bai. Bestik, besta labi Jolandak izin ze, bera da Peppermillen egin du. Peppermillen egon zara kasinon, ez zara egon Rinon Peppermillen da kasino handi bada. Lan egin dugu, 15-16 urte eta daruzia. Ba, Gregori jaixosanetik egin dugu, bera da zer handitako zerbait da, bera da egin da, bena reservazioak egiten edanak eta izin etorri zeban zen Gabon zar Gabaz kai handi egiten da. Da, bera da egiten da, bena zera. Gero neusize, metxubiaz, da, ez, orduan ez aukiban bakarrik. Alexia aukiban. Igual txikizi behaixoten, bai, keilen behaixoten onzan bai, metxubiaz. Gatsa handik etorti hona, gizona kamioneru edeko, da, bakizu. Gatsa da, handik hona etorti begatsa da. Da, bintzeta alaba bitorri ziren, da, batzuk bintzet, erdizek. Jon Berton eukina ben, da, hartu. Eta, zuk pixkat, atzera begira edo, ze iruditzen zaizu eman dizula estatu batuetara emigrazioak? Zer suposatu dizutu? Ameriketara juti niri geus ondize. Nik Ameriketa destekoz kanbizetako segetxez. Nitzako ezen da, dana moste egize da. Posa, laguntasune, dana eskain aukido laguntasun ondizean egizezateko. Danik, osake, barrizen be pasotana dana pasote zerain je, osake, neke pentsako bertiko aldiz, zuzen jungo nitzeke. Lehenko moduen dana ezeteko zer moduen, dana, ingles jakin ezarren be, bardin. Zer badakit ikiziko nekena, da ondo jendik hartuko nahuena, bai euskaldune, bai espainola, bai frantze euskaldunek nahi edoz danak. Da amerikanue barrez, sobreto 10 persona bat, persona ona. Laguntzeko da, honepe hori izaten dugu beti. Beti izaten dugu. Amerikano beti zer honan, nine hori behintzet. Guri behintzet, da, hori zen, nineuk, ezakitu, zezan be. Orduan, berriro jaioko bat? Bai, bardin nengoneke. Eneke pentsako bertxeko aldiz, zuzen. Niri ontxe barrizen jarrioko alnek eta ontxe enjotan bizimodu hogetan maika urtikan, bardin nengonekez. Bardin nengonekez. Eta bueltatzea honea? Honea mendatara bueltatzea? Zer suposatu duzuretzako? Gatxez izan lehenengotaz. Ez hona torti ez, babaz. Antxe alabak iztie eta umetxue, zer orduen Alexia jaixoton zan, nitornetzen orduntxe jaixo zan. Antxe zerien jaixo zan Alexia eta haize penarik handizen da, zera iti eta beha gero ba, hain ikusten dute errez ametik ara jutie. Da horretxe gaitik errez etxizat. Errez etxizat. Ona torti bai gogorra zen zan. Beha gero ba,
Gero, ja, ezkon dute gero berrez hau jakuz gauzek. Ze, hemen be urtetek gendun alkarragaz, da ni jonegaz ona, eta behorren etzera, eta gauzek ezin ezeten hain errez. Datzera, igual aurrengo gunin atzera urten, eta gero jon bi igual etxen gendun bueltatxu behi jonegaz, da hoien iztena ben berantzera, eta urtetek gendun, zan gendun nola nezile segidu. Da horretxe gaitik, errez ezen zen, gero apurka errez ezen da, baina haize beti torrik haize ilusinio era haize juteko, aeroportotan ibileko bai, bai. Orduan pixkatu aurkitu duzu, ez dakit, bidia edo, hori, pare bat hilabete urtean edo, aste batzuk hor pasatzia? Bai, hori handik urte gendun nien, esan genuen urte guztitan ez dugu galduko. Hilabete bostazten joguz, igez be bai, bostazten jogen duzen. Gero, inozen jogu julion jun, igual julion atzen eta joan da, agostu guztiz eta setembre lehen eta nik esate, baso da bai 3 hilabeterako ze julion hori eta setembre artean hartu, nidan ari hoxe. Egize da. Da, erreza, bidie, zantzute erreza. Zantzute, amenik ez dut ikusten bizen bitartietan da zera ikusten dut, Bilbotik Rino ikusten dut, da, igual ikusten dut hanbe. Rinotik urten nuen Bilbo ikusten dut. Da, bizen bitartean aeroportotan edartu. Gutxia. Bale, primeran, nik elkarrezketa hemen utziko dut, nahi izango bazenu zerbait esan, edo aipatu iruditzen zaizula ez ezula esan, eta gustatuko litzaizukela kameraren aurrean esatia, kamera zuretzako. Zerbait aipatu nahi baldin maizu edo? Ez dakit, hemen zera iten da, mendatan, horre retratuek erakutzeko zut, euskal eskontza iten da. Mendatan, urte, hainbeste, zematu zazpi urte doaz izien, da, mendatako itxetxuzen hori koordinetan da, bendanari etxeari doiari korruziakon, baten deituzkun juteko. Da, zerko meseta bat eskatuko zuet, eta ezetzik ez esan da, zer da bat da, gure guzuek tio amerikanuk ezetia. Nesantzu, tio amerikanuek, bai, euskal eskontza, bai, amerikanuek handik etorri dimodun eskontzara, da, ber zelan urteten da ben, esantzu, bai, guk ez tekeu erroparik eta holantzera. Da, nik eukina ben olako indizion, olako reflekukin da, olako txaketa bat, eta gero kasualidadi eukina ben olako rantxeran olako zer bat, kapela zerlako bat eukina ben, da, gero eukina ben olako gona luze bat, eta, erunetzen da, paprake bak eruek, eta, da, dino bat, botak eta olako zera sombreorik izteko, eta, ez teko, eta, orduan topuzko ezen. Dandik aurrera beti jogu, urte guztitan, tio amerikanu gitxogu mendatan, da, lehenko azinitzen $1 emoten, da, oine, beti $1 emotetzita ez emotetzegu ez. Da, oine urte bien zan, gure nebie Benjaminena 25 aniversaizu zen zan. Da, orduan ezen zan, etzelezko zera, mesiebe benetako ezen zan, euren beran lagune, Jose Angel, etorzen Madriletik, abadie, euren beran lagune, eskolara alkarraz azizina, da benetako, ostantzien ez eten da, barraikeko mesie eta olako, zera, hori zeten da, baina ahezen zan benetako, Jose Angel, etorziakon Madriletik, etorziakon inberazala, eta gu, orduan ezen ginen, nebarre bak Ameriketatik etorritxe, tio eta tia barik. Da, por ejemplo, urton, honen bigarren lengusina bat eskondu da, eta urton jungara, lengusina moduen. Baina, ostantzien, gazti haudi beti, gaztik ezeten di beti itxendaenak, da urton jute gara, tio eta tia moduen, da, gero urrengo urtien, lehengo urtien, oneri botak eta sombreru eta montzezen, zein genduen gauk ekarri. Doinara junde, lantzien diferente gauzek ekarri, sombreru no pekarri naben, eta goni be bai, da bota be bai, holako urtin baten ditugu. Bai. Beti zoze rekartu diferentie, igez ekarnaben duzte gona bat, da handik holako, flako monolako zerakin ekarnaben, lehen bestat ekarnaben, da gero botak en general beti, orduntzi urzetutaz bakarrik eta botak eta honepe bai, karri bazen botak, jaboien botak eta sombreru ekarri ban, da gero lako ebila badeko
Horrek ebilak, horrek bakeruki, Bai, gerrikua. gerrikoa eta horrek ebilak, beroren izenagaz da, deko, ebila ba, zer bat hemen neurrien, bai, hemen neurrien, deko, da barkon da, eta prake bakerukin, de, listo, amerikanoen je. Da urte guztitan ditugu, bai, urte guztitan ditugu. Hortxe, atzin da, hortxe da kuadrotxu bet, hortxe behien, gerakutzi, gure basu, bai. Bale, nahi bali mazu, Edarto. hemen txuste dut. Hoxe, da ba, hori txugulez, posik, olako egiten. Bai.